aurten maiatzarekin ikasturte egunerako bertso jaialdi hau etorri zaigu. Ez hauteskundek, ez horioko balia, gaur da egun señalatua. Gaur dialako urte osoan behaien lana txutxen induen ikasle guzti hauek, beraien ikasitako kontu guztiak, zuen horrien erakusteko prest. Baina ez diak gaurko protagonista bakarrak izango. Gaur, azkenek urtetan bizela, bi bertsolari ere etorri dialako, bere bertsoa momentuan, batean kantatzera. Hauek asko prestatu izan dira, baina ez dute gaurko bertsoi prestatu izan bezala. Beraz, txalo bero batekin lehenengo hasierako agur eskatuko diet, Ander Zulekari eta Aitzulu Urandi. Lehenko urtean etorri nintzen, ona lehendabiziko aldiz, eta jendea ondo pasatuz, barre egin ez da irriz. Bertsoarekin ondo pasatuz, txaloa jozinar handiz, lehenko urteko ainaian etorri gera gaur berri. Jaialdi on bat prestatu dute, ta aipatzean nahi nuke, bada indarra, bada gogoa, badute hainbat bertute, prestatu gabe datozenikan, zuek etzazute uste, hauek eurena egingo dute, zuek gozatu zazute. Bueno, Aitzolek esan du, gozatzeko prest? Bai? Eta gozarazteko ere bai, ez da? Ze batzuk gozaraz egin behar dute. Bueno, gaurko protagonista emango diegu hitza. Etorri daitezela, bost begelakoak, laster udara dator eta udaran bakizue kirolak, bueno, beste kirol mota bat praktikatzen dara, ez? Bueno, ikusiko zuen, harretuko zuen. Urretako kirolei buruz hitz egitera menatu, ez? Txalo oro bat bost begelakoak, eta gozatu.
sartu zaitezte suabe, dudarik ez den izango dira, olatu asko nerrege, bada ez bada kontu zibili, marrazo garrapa gabe. Saio polita egin dezute, bazuen horren beste grazi, baina marrazo batzuk agertu, eta joan behar iesi. Horrelakorik umeko harriak, nola ez duen merezi, uretara sartu aurretikan, igeri eiten ikasi. Komeni bai, ureta sartu horretik ikeriten ikastia, ez dela nahiko aldrebez ibiliko gineke. Eta aldrebez, urna adorren taldia. Seia gelakoak. Hoek nik ez tekiz ze ate aurkitu omen dute, mundu aldrebezian bukatu omen du. Beraz, txalo bere bat abentzat ere, jarraitu gozutu.
Begitu angka orang kan sangat biasa. Siapa? Mana nak? Vista